Kaixo Kazeta Guneko kide jarraitzaile eta lagun guztiei. Ongi etorriak izan zaitezte Kazeta Guneak antolatu berri dituen hitzaldi hauetara. Gogoratu Kazeta Gunea Euskadiko telezentuen sare publikoa duzuela, alfabetatze digitala eta teknologia berrietan prestakuntza eskaintzen duen erakundea. Askok gure zentroak ezagutuko dituzue, baina gogoratu Euskal Herriko txoko guztietan gaudela. Beraz, etor zaitezte nahi duzenean, izan ere, herri guztietan gaude. Eneko duzue nire izena eta gaurkoan iraiak 13, arratsaldeko 7:00 zuzenean, hemen ibiliko gara tartetxo batez, gaur egun ibilbidean dabilen gai baten inguruan hitz egiten. Jakin ezazue, Kazeta Guneak badila hilabeteak hitzaldi asko eman dituela. Hitzaldi hauen berri izan nahi baduzue, gogoratu YouTubeko gure kanalean dituzuela, eskuragai, eta edozein momentutan ikusteko aukera dituzuela. Gogoratu ere, Kazeta Guneko kanalean suskribitzeko aukera duzuela. Beraz, geure bideoak gustoko badituzue, sartu bideoan, gustatu emaiozue, like emaiozue, eta baita ere suskribirse. Bale, hori da. Beraz, gaurkoan zeri buruz hitz egingo dugu gaurkoan? Gaurkoan, zer dira kriptomonedak, kriptotxamponak. Horren inguruan hitz egingo dugu. Askok ziurrenik kriptomoneda kontzeptua entzun duzuen noizbait. Kriptomoneda, kriptotxampona, edo hori baino gehiago Bitcoin deritzon txampona. Beraz, gaurkoan kriptomoneda edo Bitcoinen inguruan hitz egingo dugu. Beraz, hauze gaurko solasaldia. Baina, zer da Bitcoin edo zer da kriptomoneda? Normalean gaur egun, salerosketa prozesuak egiteko, zer erabiltzen dugu normalean? Txamponak, bileteak, txartelak, ez dakigu etorkizuna izango da nala ez, baina gaurkoan kriptomonedak edo kriptotxamponak lekua hartzen hasi dira. Eta azken finean zer dira kriptomonedak edo Bitcoina adibidez? Salerosketak egiteko diru digitala, lainoan dagoen dirua. Hori baino ez da, hau da, eskuetan ez dekogu diru hori digitala da, lainoan dago. Beraz, zer da, transakzio bide segurua da kriptomoneda. Hau da, txampon virtuala. Eta gauza da, txampon tradizionalari lekua edo kentzen ari diola. Beraz, gaurtik aurrera, gero eta gehiagotan entzungo duzue kriptomoneda edo kriptotxampona deritzon kontzeptua edo. Eta askotan hori baino gehiago Bitcoin deritzona. Txampon asko dauz, baina horien artean Bitcoina da gehien ezagutzen duguna. Izan ere, eta adibide bat jartzearen, gaur egun, edo gaur adibidez, iraiak 14an, Bitcoin batek zenbat eurotan dago jarrita? 38.000 euro hain zuzen ere. Hori baino ez da. Beraz, egin diezaiogun bada geure hitzaldiari. Zer dira kriptomonedak eta hauen inguruko zera guztiei. Goazen bada aurrera, hori da. Bale, zer dira, hau da. Hori da, hemen ondo dekoz jarrita, hori da. Hori ikusten dozuen moduan, hau da, transakzioen titulartasuna eta osotasuna bermatzeko zifratze kriptografikoa duten aktibo digitalak dira. Gero hori hobeto azalduko dugu, Hau da, zifratze horrek, blockchain deritzona, gero ikusiko dugu, unitati gehigarrien sorkuntza kontrolatzen du. Hau da, edozeinek kopiak egitea eragozten du. Adibidez, zuk argazki baten kopia atera dezakezu, baina kriptotxampona deritzonaren kopia ezin atera daiteke. Izan ere, segurtasun gako asko baldauz. Txampon horiek ez dira fizikoki existitzen, hau da, zorro digital batean gordetzen dira. Hauek
gauza orokorrak baino ez dira, baina orain banan aztertuko ditugu. Hau da, kriptomoneda, zer da? Enkriptatze kriptografikoa erabiltzen duen aktibo digitala. Hau da, zeure enpresan adibidez aktibo digitala langilea izan daiteke, baina orain aktibo digitala zein da lainoan dagoen txanpona edo billetea. Hau da, txanpon digitala deritzona. Billete baten kopia, normalean jendeak, beti telebistan entzun izan dugu, norbaitek billete batzuen kopiak atera dituela. Baina gauza da, bitcoin hauen atzean segurtasun neurri batzuk dauzela eta horren kopiarik ezin daitekela atera. Aurrerantzean argiago ikusiko dugu. Bitcoina, zertarako balio dau? Trukeak egiteko. Adibidez, imaginatu zu gaur ogia erostera zoazela eta diruagaz ordaintzen diozula. Baliteke etorkizunean hori gauza bera egitea, baina diruagaz ordaindu beharrean bitcoina bitartez ordaintzea. Bueno, bitcoin edo moneda digitalaren bitartez. Gauza da, eta askotan esan dugu, hau benetan ez dakit fidagarria da, ala ez, gauza da bitcoin hauek kriptografia deritzona atzean daukatela. Hau da, ulergarria dena ulergaitz egiten dute. Geroago argia ikusiko dugu, baina gauza da, orain arte ezin izan dela piratatu edo hackeatu. Hau da, segurtasunak neurriak zorrotzak direz, eta beraz, orain arte ziurra izan da txanpon virtualaren zera hau. Beraz, zentzu horretan lasai egon zaitezke. Hori da, hori da. Eta esan dugun moduan, gero, orduan, aktibo digitala. Gero, kriptado kriptografiko, hau da, klabean idatzitako mezua. Eta gero, horren atzean ere badekogu, gero ikusi dugun bitartean, blockchain deritzona. Hau da, blockchain deritzona, gaur egun kontabilitate liburu moduko bat da. Kontabilitate liburu horretan egindako truke guztiak isladatu egiten dira. Eta software eta algoritmo eta matematika asko dago horren atzean. Eta, hau, zifratze kriptografikoa eta blockchain deritzon liburu honi esker, segurtasun neurriak normalean zorrotzak izaten dira. Dena den, geroago argia ikusiko dugu hau. Aurrera jarraituko dugu pizkanaka, hori da, ezaugarriak. Adibidez, zeure dirua banketxe baten sartuta dekozu. Gauza da, kriptotxanpona ez dagoela inongo erakunderen gobernu edo banketxeren kontrolpean. Nik dirua banketxe baten dekot, baina txanpon horren atzean ez dago inongo gobernu ez banketxerik. Hau da, transakzioetan ez dago bitartekaririk. Adibidez, gaur egun zuk transakzio bat egiten duzunean, banketxez banketxe egiten duzu. Gaur egunez, kriptomoneda honegaz, adibidez, nik zugaz, salerosketa bat egiten dut. Hau da, ez dago da zu eta bion arteko gauza da. Horregatik askotan jendeak mesfidantza deko. Denbora murriztu egiten du. Askotan igual banketxeaz tramite bat egiten dugun momentuan horrek denbora asko eskatzen dau. Baina gauza da, bitcoinegaz transakzioak azkar egiten direzela. Minutu gutxitan transakzioa eginda dekoz. Ezaugarri gehiago, pribazitatea. Gaur egun askotan entzutenan pribazitatea gora eta bera. Transakziotako parte hartzaileak ez dio besteari bere datuarik emon behar. Hau da, adibidez, imaginatu, Eneko eta Lorea. Nik adibidez Loreagaz tramite bat egiten badot, salerosketa bat egiten badot, nik Lorea ez dut ezagutzen. Eta Loreak ni ere ez nau ezagutuko. Tramitea momentu baten egingo dugu, baina geure identitatea do izkutua izango da. Horregatik askotan ere horrek mesfidatza egiten du.
Baina, bueno, azken finean, imaginatu nik zeuri zehose erosten dutxu dara. Bueno, nik zeuri identitatea ez dut jakingo, bale? Ez azkenean zenbakiak baino ez direz. Bale, gero, segurua, bale, segurua bada. Izan ere, teknika kriptografikoak erabiltzen dira. Bale, gero ikusiko ditugu teknika hauek zeintzuk diren, baina horren atzean, mensaje izkutu asko dauz, firewall asko dauz, eta horregatik normalean segurtasuna bermatuta dago. Horrez gain, kriptotxamponek algoritmo matematikoak erabiltzen dituzte. Eta algoritmo matematiko hauen atzean mehatzariak deritxon kontzeptua dago sartuta. Hau da, mehatzariak langileak dira. Geroago ikusiko dugunez, eta gauza da, mehatzari hauen eskuetan dagoela, kriptomoneda hauen arteko salerosketa eta transakzioen zera hauek, bale? Beraz, hauen atzean, mehatzariek edo segurtasun bat emongo digute. Mehatzari edo langile hauen inguruko gora berak geroago ikusiko ditugu. Bale? Eta gauza da, ezaugarriak, normalean ezaugarriak danak politak izaten direz, dana positiboa, pribazitatea, segurtasuna, baina, alde negatiboak ere badekoz. Hau da, prezioen aldakortasuna. Hau da, gaur adibidez, iraiak 14, kriptomoneda baten balioa 38.000 euro direz. Baina imaginatu bihar sartu, eta 38.000 euro izan beharra 10.000 euro direzela. Hau da, boltsan gertatzen den berdien, askotan gora eta bestetan bera egin dezake. Beraz, gauza da, askotan dirua irabazi dezakezuela, baina beste askotan galdu ere egin dezakezuela. Zaila da gauza, baina, azkenean, honen inguruan egotea da, eta egunero ikustea, berrikustea, eta beti adi egotea. Honek, gaur egun oraindik mesfidantza asko eragiten du. Eta harregatik, adibidez gure artean, edo jende normalen artean, igual askotan, txampon hauek ez ditugu oraindik erabiliko. Eta gero gauza da hori interneterako konexioa behar dozuela, izan ere, une oro konektatuta egon barzabie, kriptotxamponen inguruko goraberak ikusteko. Aurrera jarraituko dugu, dena den gero honen inguruko laburpen egingo dutzuet, balioa, kriptomonedan balioa askotan aldatu egiten da, gaur 38.000 eta bihar 14.000. Beti ere eskariaren arabera eta erabiltzaileen konpromisoaren arabera. Balio hori, ezin daiteke manipulatu, eta horretarako ere mekanismo eraginkorrak daude. Boltsan gertatzen den moduan. Eta balioa zein da, zenbat eta jende gehiago interesa izan, moneta jakin batean, orduan ere gero eta prezio handiagoa izango du. Beti ere oferta eta demandan, esaten den moduan. Eskaintza eta eskariaren arabera beti ere. Balioa ezin daiteke manipulatu, beraz, hor lasai egon zaitezke. Dena den, gauza da, zelan jaitsi daiteke adibidez kriptomoneda baten balioa, sare sozialetan igortzen diren mezu faltsuen bidez adibidez. Hau da, moneta honen inguruko mezu faltsu bat sare sozialetan publikatu, eta hori munduan leku batetik bestera mugitzen hasten bada, balioa jaitsi daiteke. Beraz, askotan goraberak nahiko izaten direz. Eta gaur 38.000, bihar 14.000, etzi 2.000 eta bihar berriz 42.000. Horregatik, askotan sare sozialetan igortzen diren mezuen arabera, goraberak argiak izan daitezke.
Gero, eskaintza eta eskariak, erosketa salmentak eta erabiltzailek prezioa zehazten dute. Naiz eta egia den beste faktore batzuek ere hor zerikusia duten. Mehatxariak dira horren inguruan dauzenak. Mehatxarien kontzeptua. Hau da, mehatxariak hauen kriptotxamponen atzean dauden langileak edo ere moneten prezioan inguruko akorduak ere har ditzakete. Dena den mehatxaren kontzeptua ointxe bertan ikusiko dugu. Balio ikusita gero guazen bada aurrera. Orain kontzeptu orokor batzuk, kriptotxamponen inguruko kontzeptu orokor batzuk ikusiko ditugu. Kontzeptu hauek lehen aipatuko ditugu, baina orain berriz ere pizkat ikusiko ditugu, pizkat ere argitzeko. Dena den gogoratu ere, edozen zelantzarik izan ezkero, etxetik hurbilenen dekozuen kafetagunera etor zaitezkela, itxordu askatu eta etor zaitezte. Kontzeptu orokorrak. Blockchain. Zer da blockchain? Gaur egun, etxean edo enpresa baten izan dezakezuen liburu registro moduko bat da. Hau da, liburu bat eta liburu horretan registroak daude isladatuta. Hau da, datu base bat da eta datu base horretan erregistroak dauz gordeta. Datu base hori ezin manipula daiteke, ezin pirateatu eta datu base hori blokez osatuta dago. Bloke kontzeptua ointxe bertan ikusiko dugu. Notario publiko moduko bat da eta kate blokez osatua dago. Ezin modifika daiteke, zergaitik ezin modifika daiteke bitcoina edo txampon digitala birritan ez erabiltzeko. Zeuen transakzioak hor gordeta dauz eta estruktura matematiko bat deko. Oso estruktura matematiko konplexua falsifikazioei aurre egiteko. Idazkera sekretua deritzona erabiltzen dau, hau da, kriptografia. Beraz gogoratu, blockchain olako liburu digitala dela eta hor zeuen registroak, zeuek egindako transakzioak isladatuta dauzela. Blockchain deritzona, beraz, gero. Beste kontzeptu bat, mehatxaritza. Hau da, mehatxaritzako langileak. Baina kriptomoneden barruan zer esan nahi du mehatxaritza kontzeptua. Bada, blockchain sarearen zerbitzura lan egiten duen ordenagailu bat. Eta ordenagailu horren atzean pertsona bat dau, zeu edo nik. Sarean gertatzen diren transakzioak egiaztatzen ditu. Hau da, zeuk adibidez, sarean zeozer erosten dozu, bitcoina edo kriptotxampona erabiliz ordaintzen dozu, eta horren atzean transakzio hori egiaztatzen duen, konprobatzen duen pertsona dau. Pertsona hauek zer irabazten dute? Kriptotxamponak erabiltzen dituzte. Beraz, azken finean da, hori da, kriptotxamponen atzean daurtzen mehatxariak eta langileak. Sareko transakzioak balioztatzen dituzte, hauek ziurrak izateko. Baina, zeuk dinozue, baina, klaro, eta transakzio hauek egiaztatzeko, zelan egiten dute, pertsona hauek mehatxariek, software matematiko oso potenteak erabiltzen dituzte. Hau da, zeuk adibidez, zara matematikaria izan behar ez, zeure ordenagailuan badekozu olako software matematiko bat, eta software horri esker, olako algoritmo matematikoak eta erabiltzen ditu, eta bertan ikusten duzu emaitza, transakzioa zuzena den ala ez. Hau da, eta zelan egiten da gauza hau, imaginatu nik zeuri olako zeozer erosten dotxudala, ez?
Hau da, orduan neure adibidez Bitcoin kontuan sartzen naz eta transakzio bat egiten dut. Neure klabeak sartzen ditut, dirua zeure kontuan sartu egiten dut, eta nik diru hori zeure kontuan sartzen dodanean, transakzioa baiestu baino lehen, hor mehatxaria dalakoa gau. Mehatxari horrek nik egindako transakzio hori egiaztatzen dau. Kriptografia erabiliz, blokekateak erabiliz. Eta dana ondo badoa, orduan diru hori zeure kontura mugitu egiten da, eta orduan transakzioa egiaztatu zen da. Transakzio horren barruan bloke konplexuak dauz, nahiko algoritmo matematiko konplejuak, beraz horri esker transakzioak zuzenak izaten direz. Orduan hori da, mehatxari azken finean zer dau geure transakzioen atzean. Horrek garantia bat emoten digu. Mehatxari orduan beraz, langilea. Hori da. Erosi, gaur egun enpresa askok onartzen dute kriptomonedekin ondartzea. Visa, Mastercard, PayPal, Microsoft, horiek enpresa moduan, baina askotan norbanakoak ere kriptomonedak erabiltzen ditu. Adibidez, denda askok eta norbanako askok. Gaur egun ez da, prozesua ez da arrunta, baina gero eta gehiago ari dira egiten. Eta nor daki, etorkizunean, edo hilabete bat, edo urte batzuk barru hori, kriptomonedak edo txanpon arrun bat izatea. Momentuz, hor dau, eta pizkanaka agire gara sartzen. Adibidez jartzearen, adibidez El Salvadorren, pasadan asteko berrietan, telebistan agertu izan da, bertako presidenteak moneda aldatu dauala. Eta orain, hori, txanpona, betiko txanpona erabili beharrean, kriptomonedak ari direzela erabiltzen. Hori da. Dena den, horretarako astia behar dugu eta momentuz denbora asko falta. Beraz, horregatik lasai egon zaitezte. Gero, adibidez, denda askok ere kriptotxanpona erabiltzen dute. Ez askok, baina batzuek bai. Horregatik hor, pantailan ikus dezakezuenez, hor dekozue CoinMap deritzona. Bertan, interneten sartuz gero, badekozue olako mapa baten ikusteko, izan ere hor agertuten bai da, olako kriptotxanponagaz non ordaindu dezakezuen. Egunen baten egin nahi baduzue, hor badekozue mapa antzerako bat ikusi ahal izateko. CoinMap hor dekozue, apuntatu nahi baduzuena, hori da, orduan, labur bilduz, kriptotxanpona, ez dago txanpon fizikorik, ez da moneta bat, lainoan dago, hau da gure zorro digitalean deritzona. Seguruak dira, blockchain delakoari esker, hau da erregistro digitala, kriptografian oinarritzen den zorro digitalean. Hori da. Txartel espezifikoak dauen horiekin ordaintzeko, azkenean klabe batzuk baino ez direz, zenbaki mugatua dago, eta argi izan behar dugu gauza bat, zein da, guk, adibide bat jarriko dutxuet, imaginatu bihar kriptomonedaren bat erosi nahi dozuela. Gauza da, kriptomonedak erosteko baleku asko dauzela. Adibidez, Bitcoin deritzona, Binance idazten dana, Binance, Cryptomat, BTC, Kraken, Bitstamp, hor interneten leku asko topatuko dituzue. Gauza da, leku horietan kontu bat sortu behar dozuela. Eta argi izan behar dozue, kontu horri sartzean, pasaitza edo klabea sartu behar dozuela. Pasaitz hori ondo gorde,
izan ere, askotan gertatu izan baita norbaitek kriptomoneda zorro bat izatea eta pasaitza galtzea. Gertalaike, pasaitza hori galtzen baduzue, hor dekozuen dirua ere galtzea. Beraz, mundu honetan sartzen basarie argi ibili. Izan ere, pasaitzak ondo horre bestela, diru hori galtzeko aukera izan dezakezue. Eta, momentuz, hauze izan dana. Kriptomonedak, egia esan, gaur egun gero eta gehiago entzuten ari dugun kontzeptua dugu. Oraindik, behintzat, jende arruntaren artean ez dago normalizatua eta normalean ez dugu erabiliko. Nik behintzat orain, teoria badakit eta ikusi dut eta horren atzean sartuta nau. Baina Bitcoinik ez tekotegia esan. Ametik aurrera, nor daki, igual gero eta gehiago entzungo dugu, eta igual El Salvadorren gertatu den moduan, gertaleke egun baten, dirua erabiltzea, txartela erabiltzea, baina ere Bitcoina edo kriptotxampona edo beste edozein moneta bat erabili ere egin beharra. Nahi eta nahiez edo geur nahi dugulako. Egunen baten mundu honetan sartzen basarie, lasaitasuna izan behar duzue, izan ere gora eta bera egiten dau, gaur 1.000, bihar 10.000, txamponen funtzionamendua ere ondo ulertu behar duzue, argi ere izan behar duzue, hauen atzean kriptografia dagoela, algoritmo potenteak, software matematikoak, mehatxariak ere badauzela, eta, salerosketa prozesuak seguruak izango direla, momentuz, entzuten denez ezin izan dire pirateatu, beraz horrek lasaitasun bat ematen dugu. Azken finean askotan hau egiten dugunan ez dakigu non sartzen garien. Beraz hor ere lasai egon zaitezke. Beraz, gaurkoz hauze izan da kriptotxamponen inguruko hitzaldia. Hauze egia esan teoria baina ez da izan, praktikarik ez du egin. Egunen baten, honen inguruko gauza gehiago ikusi nahi badituzue santu interneten, eta jarri kriptotxampona, kriptomoneda, eta artikulu asko izango dituzue eskuragai. Zalantzarik izan ezkero ere, guregana etor zaitezkete, eta dozein galdera egin, eta aldugun neurrian lagundu egingo zaituztegu. Beraz, hauze izan da guztia, eskerrik asko hor egoteagatik, gogoratu kafe eta eguneko hitzaldi gehiago ditugula. Adibidez, aste honetan, osteguna, osteguna 16, arratsaleko 7:00 kriptotxamponen inguruko hitzaldia dekozuela baina euskeraz izan beharrean gazteleraz dekozuela. Eta, hor ere, aukera ere dezogu euskeraz eta baita ere gazteleraz entzuteko. Eta eskerrik asko hor egoteagatik, eta, urren arte gogoratu, hemen gauz, eta edozear behar izan ezkero, zatozte kafetagunera, bilatu gure telefonoa eta laguntzeko prest egongo gara. Mila esker eta urren arte. Agur!